Kaixo egunon, Lezo eta Donibane arteko bidegorriaren kontratazio maila elkartu da, pleno aretoan gaur, urriak 17, eta lehenengo gauza egin duguna da balorazio teknikoa onartu, eta ondoren, ikusiko dugu balorazio teknikoa zen izan den, laburpena. Sasoi, Murias eta Urbikolan aurkeztu ziren lizitazio honetara, eta sasoiek guztira 20 puntuetatik 19 atera ditu, ondoren Muriasek 14 puntu eta Urbikolanek 13 puntu oraingoz. Horren egingo duguna da, formula bidezko eskaintzak irekiko ditugu, baina horrena identifikatuko gera. Idazkaria, Amaiko idazkaria, Amaia Galdoz, eta gero hirigintzako arduraduna, Aitor Riztueta, identifikatuko gara, eskaintza ekonomikoak ireki baino lehen. Hai da egiten. Bai. Tarratzen nahi darko, Y da pendiente de recomponer, más recomponer igual, recomponer, aukeratu behar dugu bat. Murias, recomponer. Horrekoan Pablok esan zuen aurrena preparar, gero identificar, eta gero ya componer, zerbait egiten. Eske hori da lan egin duguna.
Vale, bueno, ez dakit zeo zer gertatzen da agian, baina ningo eguna atera, plataforma virtualetik eta berriro sartu. A ber. Zu identifikatu zea gain arte? Gain arte ez, ni bakarra ez. Itxin detu sesioa, osea, igual erretransmisioa berriro jendarte dut. Aparte doa, Aparte da? bai. Bai, hori da. Orduan, atera hemendikan, ez? Joan barko gea escritorioa, eta ban licitaciones. Bai, hor, licitaciones. Zer raroa, hori gertatzea. Sistema daukala, sistema bai. Licitazioena? Licitazioa. Claro, es que identifikatzeko esan ta
Beno, plataforma virtuala ixten eta irekitzen ari gea, saiatu nahi dugu berriro, zeo zer egin dezakegun. Barkatu eragozpenak, eta pentsatzen dut hemendik aurrea jungo dela dena martxan. Licitaciones, hemen. Vale. Bueno, berriro saiatuko gea, identifikazioekin hasiko gea berriro, Amaia eta Aitorrena. A ber. Bueno, badirudi aldela. Eta orain, Aitorrena. Bueno, gutxienezko bi identifikazio sartu ditugu. Eta orain irekiko dugu lehenengo enpresaren eskaintza ekonomikoa, formula bidezkoa egina, Construcciones Muriasena.
badirudi egin duela, orain Urbikolan SL enpresak egindako eskaintza ekonomikoa irekiko dugu. Eta azkenik, Sasoi Eraikuntzak SLek egindako eskaintza ekonomikoa irekiko dugu. Orain, eskaintzak ikusiko ditugu. Construcciones Muriasek egindako eskaintza ikusiko dugu. Eskaintza ekonomikoa hau da, 353.124,29 euro. Berriro esango dut, 353.124,29 euro, gehi 74.156,10 euro, bezari dagokionak. Berriro, beza esango dut, 74.156,10 euro, beza. Itxiko dugu eskaintza hau, Muriasena, eta irekiko dugu Urbikolan SL-ren eskaintza. Urbikolan enpresaren eskaintza hau da, 369.901,15 euro, berriro esango dut, 369.901,15 euro, zentimo, eta beza 317.619,24. Beza berriro esango dut, 317.619,24 euro. Eta azkeneko eskaintza irekiko dugu, Sasoi Eraikuntzak enpresak egindakoa. Sasoi enpresak egindako eskaintza da 352.217,02 euro. Berriro esango dut, 352.217,02 euro. Gehi 74.119,17 euro, bezari dagokionak. Hau da, beza berriro esango dut, 74.119,17 euro. Honekin bukatutzat ematen dugu gaurko eskaintza, gaurko saioa, eta kalifikazioak eta balorazioak emango ditugu, horien berri emango dugu. Egunon eta hurren arte.